Irumendi telebista, mendiaren sortua, berri zoragarria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista, mendialdean sortua, berri zoragarria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Ni Ekaitz naiz. Eta ni Aitana. Gaur bigarren mailari telesaioa egitea tokatzen zaio. Gai asko ekarri ditugu zuentzako. Lehenik eta behin aurreko telesaioko irabazlea esango dugu. LH3ko Josef izan da. Zorionak! Orain az gaitezen! Santa Grazitikan Zarra Kastelura eta Rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta Itoizko kaletan Zergar euskara berez bagara Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera, Junkeraren fandango. Kaixo guztioi! Ni Amira naiz. Eta ni Ega. Martxoan horren urtebetetzak izango ditugu. Adi. H3 Omar, H5 Gaizka eta Claudia, LH3 Josef eta Yasir, LH6 Alaia eta Naufar. Zorionak guztioi! Adi lehenengo maila, hor da zuentzako galdera. Zeinen urtebetetzea izan da bigarren mailan? Eren sugeren itzala Santa Grazitikan Zarra Kastelura eta Rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta Itoizko kaletan Zergar euskara berez bagara Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat bezala. Kaixo guztioi! Ni Lucien naiz. Eta ni Ekaitz. Martxoaren 8an emakumeen eguna izan zen. Egun hori ospatzeko martxoan 9an hainbat ekintza desberdin egin genituen. HHen 18 irudia eskuak morez margotuz egin zuten eta etxetako emakumeen laneko argazkiak jarri. Lehenengo zikloan gizonezkoek eta emakumezkoek etxean egiten dituzten lanak alderatu zituzten. Bigarren ziklo, martxoak 8 irudia bat osatu zuten. Etxeko emakumeen laneko argazkiekin. Hirugarren ziklo, mendialdeko emakumeen eredugarriak ariketa egin zuten. Eskola bezala egun hau ospatzeko futbol zelaian 18 irudi erraldoi bat osatu genuen. Argazki atera ziguten. Eta urtengo leloa oiukatu genuen. Ez gara gutxi, ez gaude isilik. Hirugarren maila, ordoa zuen galdera. Zein izan da urtengo martxoak 8ko leloa?
grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranoaren egaldia lumadi berriaz. Kaixo, ni Aitor naiz. Eta ni Inez. Martxoan 24. korrika ospatu zen, korrika euskararen alde egiten den ibilbide bat da. Martxoaren 9an hasi zen atarratzen eta martxoaren 29an Bilbon amaitu zen. Kanpezutik martxoaren 23an goizeko 5:27 pasatu zen zelako goiz. Hurrengo egunean korrika txikia egin genuen eskolako ikasle guztiekin. Egun ederra izan zen. Hon hemen argazkiak. Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua. Adi 5. maila, ordoa zuen galdera. Ze ordutan igaro zen korrika kanpezutik? Ze ordutan igaro zen korrika kanpezutik? Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik Kaixo, ni Amir naiz. Eta ni Banez. Ingurunen herriko zerbitzu desberdinak landu ditugu. Ekintzen artean herriko zerbitzu desberdinak ikasi ditugu eta txarteltxoetan idatzi genituen. Adibidez, pelukeria izena euskeraz txartelean ilapaindegia idatzi genuen. Txartelak amaitu ondoren herrira atera ginen eta zerbitzu desberdinetan txartelak jarri genituen. Ikusi argazkiak! Bertan erosiz, bertan biziz, bertan goxatoz. Irudikatu nahi dut herri bat bizia, hurbila anitza, berezia, bertatik bertara gozoa eta gazia. Izan dezan mugimendua grazia, ere bada eta zaindu bertako azia. Adi 4. maila, ordoa zuen galdera. Zein izan da txartelaren adibidea? Zein izan da txartelaren adibidea? Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan,
eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz. Kaixo, ni Anel naiz. Eta nizu nahi. Masoan egin dugun azten elezetaretin gatoz. Gaur Macedonia nola egin dugun azalduko dizuegu. Macedonia hainbat flutetin egiten den nazeta bat da edozein fluta erabili daiteke. Ikusi bideoa! Macedonia egingo dugu. Lehenengo elezeta. Lehenengo zagaia musika da. Gero sagarra, udarea, platanua, laranjak eta maduria. Lehenengo fruta guztiak zuritu eta zatituko ditugu. Frutak bota bolbatera eta nahastu. Eta horrela egiten da Macedonia. Animatu etxean egitea. Adi segalen naia, ordu batzuen galdela. Zenbat osagai desberdin esan ditugu? Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zergar euskara beraz ba. Kaixo berriro ere! Olain asozeto internet egin duten azten bidea latu zitu dizuegu. Aurrera! Bideoa! Kaixo laguna! Hau da gure zirkua. Badakigu egiteko deretak lagerala. Eta lo repetimos, Eta badakigu espainera pasatzen. Adi hau da zuen galdera. Zein gela da bidean agertzen dena? Eren sugeren itzala, Santa Grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten
eskutiz baten bide luzea, Siberu. Bueno, lagunok, telesaioaren amaierara heldu gara. Espero dugu gustatu izana eta oso ondo pasatu izana. Agur eta hurrengo arte! Irumendi telebista, mediaren sortua, bertsola garria, denontzat pentsatu